Ainara, Xabier eta Arkaitz neba-arrebak Sestao inguruko etxetxo batean bizi ziren. Gurasoak kanpoan ziren. Egun batean, Markel Mena txintxirrin maitagarriarekin etorri zitzaien ikustera. Zatozte gure sekulain noizko herrialdera eramango zaituzte, esan zien hiru neba-arrebei. Txintxirrenek argizko bidea egin zuen hauts miragarriz ez eta Markel Mena gidatuta egan abiatu ziren denak herriko teilatuen gainetik munduko txokorik ederrenarena zihoazen. Hodi baten gainetik Andoni kapitainaren ontzia aurkitu zuten. Honek ikusi orduko oihu egin zuen. Markel Mena han goian, ziro egin kainonez. Markel Mena eta lagunak berehala aldendu ziren handik, eta Oierindiarraren kanpalekua ikustera joan ziren. Baina han ere ez zituzten ongi hartu preso egin baizik. Buruzagi nagusiak esan zio Markel Menari, nire alaba, ane, baitu dute, eta zu izan zarela uste dut. Ez badidazu, itzultzen zure lagunak garbituko ditut. Aaron kapitainak baikertarekin zerikusirik hango zuela pentsatu zuen Markel Menak. Eta halaxe zen, ontzian bait zeukan ane txikia. Baina Markel Menak oinik atera zuen neskatoa, Aaron ankerraren menpetatik. Itsas neskak ere benetan postu ziren askapenaz. Honek, ane kanpalekura eraman zuenean, buruzagi nagusiak libre utzi zituen Ainara eta haren nebana. Gero arbola zulo batean joan ziren Markel Menak eta galdutako aurrak bizi ziren lekura. Hiru neba-arrebak agure esan zieten, etxera itzul behar zutela eta. Baina kanpoan zain zeukaten Aaron kapitaina bere gizonekin. Ainara, Xabier eta Arkaitz harrapatu eta itsaslapur berditen nahi bat zituen. Baina Aaron kapitainaren asmoa onartu ez zituenez, hirurak uretara botatzeko agindu zuen art. Zorionez, Markel Mena agertu zen azken momentuan, eta ausardia aldiz piratak bota zituen itsasora. Aaron kapitainaren utziko lema hartu zuen Markel Menak eta txintxirrimenen hauts miragarriei esker airean eraman zituen neba-arrebak. Etxeraino Xabier, Ainara eta Arkaitzek hauer egin eta ez utela ahaztuko agindu zioten lagunari.